Eta aurrera goaz, orain Euskararen itsasoan, Euskararen ur mugituetan murgilduko gara, gaurko saioan Euskararen oraina eta geroa aztertu nahi ditugulako Esnatu ala hil liburuaren idazleekin. Biba, Garikoitz Goikoetxea eta Iñaki Jorrebaso. Kaixo, Bikote. Arratxaldeon. Horrela, begira. Hala, txokala. Iepa. Horrela, askarago. Eixeri lasai. Tira, eskuartean ekarri duzu liburua, guk ere badugu, eskuartean, eta begiratu bat. Bota diogu, begiratua bota diogu lehenik eta behin, Garikoitz, izenburuari, esnatu ala hil. Bueno, Euskararen egoera gordina izan daiteke edo ez, horri buruz hitz egingo dugu, baina izenburua bada gordin xamarra, ez da? Izenburu kontundente xamarra esango du, ez da? Bai, saiatu garena da, ez nola baite hori sarera beraren aipatu dugu, ez? Askotan joera daukagula oso irizpide dikotomikoak erabiltzeko, ez? Euskara ondo doa, lagaizki doa. Botila betea daukagu, botila hutsa daukagu. Saiatu gara nola bait, ohartarazpen bat egiten, ari garela iristen momentu giltzarri batera, iritsita gaudela da, eta esnatzeko ordua daukagula. Ez palin magela esnatzen, badakigu, atzetik zer dator. Iñaki, esnatu ala hil, Euskararen oraina eta geroa diagnostiko baten argitan. Zein da diagnostikoa? Zuek egin duzuen diagnostikoa? Bueno, izgutxitan minorizazio egoera gorri batean gaudela, ez? Euskerak eta erderan arteko harremana ikusita oso ahul dagoela euskera erderekiko, bai erabileran, bai gaitasunean, bai euskerak nagusi duen lurraldean, ez? Euskera gehiago egiten duen lurralde eremua oso txikia da, toki gehienetan erdera gehiago egiten da euskera baino, eta horrek berarekin dakar gutxitzen jarraitzeko joera. Diagnostikoa orokorrean hori, eta gero gainera, pixka bat datuak ikusita, perspektiba pixka batekin, bagatoz indarraldi garai batetik, susperse garai batetik, 60. hamarkadan hasitako olatu esanguratsu batetik, oso gertaera arraroa hizkuntza gutxituetan, baina azkeneko 20 urtetan ja geldotze zantzuak argiak dira, eta aurrera begirako perspektibak nahiko kezkatzeko modukoak, pixka bat Garikoitzek esan duen moduan. Garikoitz, liburu eskuartean izan da ikusi dugu testua badagoela, baina eskemak eta marrazkiak edo irudiak behintzat badaude planteamendu desberdinak egiten dituzue, eta batzuk xehetuko ditugu, batzuk ikusiko ditugu hemen gure pantalla handian. Esate baterako, aipatu duzue Euskara eta erderen arteko oreka edo desoreka, eta hemen ikusten dugu, lehendabiziko eskema bat, ez da? Euskara erdarekin alderatuta, hau da gaur egungo egoera. Erdaldun elebakarrak 170, euskaldun hutsak 100 eta elebidunak 130. Egu saiatu gara liburuan nolabait, erabilioi diren edo askotan aurreiritzi okerretarako bidea ematen duten adierazle horiek beste era batera ikusten, esate baterako. Askotan erreparatu izaio, euskararen ezagutzari soilik, alegia, zenbatek dakite eta zenbatek ez dakite. Gaur egungo testuinguruan, euskaldun elebakarrek ia geratzen ez zaigun testuinguru batean begiratu behar diogu ez bakarrik badakigu ala ez dakigu. Baizik eta zen neurritan dakigu, eta batez ere gaztelaniarekin eta frantsesarekin konparatuta zenbateko erosotasuna eta erraztasuna daukagu hizkuntza horretan egiteko, ez da? Nik uste dut, betaurreko berriak aipatu ditugu sarreran, betaurreko berrien ideia hori hortik datorrela lehia dauzkagun datuei begiratu behar diogula beste ikuspegi batzuekin, ikuspegi alik eta osatuena izateko, zeren bestela arrisku handia baitaukagu aurreiritzi okerrak eraikitzeko. Esate baterako eraikia dagoen aurreiritzi oso oker bat gure ustez. Euskararen arazo nagusia momentu honetan erabilera dela. Gure iritziz, euskerak daukan arazo edo utxune nagusietako bat gaitasuna da. Hor, zuen liburuan badago sorgin zirkulu bat, ez da nolaz baitere gaitasunak erabilera dakar eta erabilera gaitasuna dakarrelako, ala? Hore da, eta erabilerarik ezak gaitasunak amusten digu. Beraz, sorgin gurpil hori bi aldetakoa da. Momentu honetan Euskal Herrian, herritarren 8% dira euskaraz erosoago egiteko gaitasuna dutenak erderarekin konparatuta. 200.000 hiztun. Eta azken 30 urteetan, aurrera pauso handia eman dugun arren, euskeraz gero da jende gehiago dakien arren, 8% horretan ez dugu lortu egiturazko aurrerapenik. Eroso egitean oso importantea da, baina zuek ere liburuan aipatzen duzue, euskara modu deserosoan egiten duen jendearen kopuruak ere gora egin duela, ez da? Eta hori ere nondi begiratzen den, baina bada argizpi bat, ez? Bai, zalantzari gabe, hori indargune bada. Gurean desente gehiago dira erosotasunaren kontra euskeraz egiten dutenak alderantziz baino. Hau da, pixka bat lehen esan dako, ez da? Egon da ikuspegi bat orain arte esaten zuena ezagutzean nahiko sendo ginela
eta erabileran genuela arazoa, eta datuak beste modu horretan begiratuta ateratzen zaiguna da, euskeraz errez egiten duen jendeak joera duela normalean euskeraz egitekoa, eta erderaz errezago egiten duten elebidun askok bere jardunaren parte bat, gehienek agian parte ez oso handia, baina parte bat euskerari ematen diotela. Bereziki gaina hori askotan gertatzen da seme-alabekin, umeekin. Noinbait euskaldunak konstiente dira, erdal elebidunak, erderaz errezago egiten duten euskaldunak, konstiente dira horrek duen garrantziaz, eta bere alegina hortan egiten dute. Eta hori bai, hori da argi handi bat. Hori ere arraroa da hizkuntza gutxituetan. Eta gure aldeko egoera bat. Garikoitz, aurrekoari lotuta minorizazio gorrian gaudela ikusten dugu, ezta? Eta euskararen indargunea hiztunen atxikimendua eta euskararen aldeko jarrera sustatzea dela, diozue. Nola egiten da hori? Bueno, alde batetik esango nuke, orube bat ja badaukagula, ez? Iñakik aipatu berri duen faktore hori, alegia korrontearen kontra, logikak esango lukenaren kontra, euskeraz egiten du jende askok. Eta hori da, eguneroko euskeraren erabileraren ia 40%. Alegia, egunero egiten den euskera hartuko bagen nolabait produkzio gisa, 5 korrontearen kontra ari dira euskeraz egiten. Hori indargune oso importantea da. Inkestak dauzkagu, baina esango nuke inkestetan azaltzen dena, baino askoz balio handiagoa horrek daukala, bai? Aldi berean ezin dugu pentsatu, nolabait dena egina daukagunik. Atxikimendu hori etengabe elikatu egin behar delako, eta hor bai, liburuan zehar landu ditugu horrekin lotutako gai batzuk. Ez esate baterako badaukagu kezka puntu bat, euskal gintzan oso murgilduta dauden euskaltzale militante horien aldartea zertan dagoen, zeia denbora bat badadara magu, bide gurutzeaz, nora ez azizketan, eta horrek berak badauka nolabait zirimiriaren eragin bat sortzen du. Horrekin batera aipatu genitzake baita ere, hezkuntza arloan ikusten ditugun ezintasunak, ikusten ditugun aurrera egin ezin horiek, hezkuntza arloan ari diren irakasle askorengan ere eragin daukaten, eta ez, uste dut hor, gure buruari bizkarreko gazteko arrisku bat ere badaukagula. Eta aldi beren eta hirugarrenik badaukagu uste dut momentu honetan erronka importante bat, eta da, euskeraren ametsa nola proiektatuko dugun etorkizunera. Belaunaldi berriak batez ere nola konektatuko ditugun euskeraren amets honetara, seguruenik beharko ditugulako, aurreko olatutik hartutako elementu batzuk, baina elementu berri batzuk ere bai, diskurtso berri batzuk, helduleku berri batzuk, eta esan dako euskeraren omets hori urrengo belaunaldira eramango duten elementu giltzarri batzuk. Eta horretarako umeak oso importantak dira, beste datu batzuk ikusiko ditugu kasu honetan, lehen hizkuntza euskara duten umeen datuak ikusiko ditugu, eta Ipar Euskal Herrikoak dira kasu honetan, hor ikusten dugu zuen liburuan agertzen diren datuak dira, zuek oso ezagunak izango dituzuen, 1921 hasi eta 1980 arteko ibilbidean, nabarmen ikusten da Iñaki horrek normaletzeko aldapa bat goiti bera ematen du, ezta? Bai, galera prozesu argia, bizi izan da Ipar Euskal Herrian. Esan behar da datuak 1986an bukatzen direla, eta datu hau ez, baina dauden bestelako datu berriagoek bai erakusten dute jaitsiera hori moteldu edo ia gelditu ote den, ez? Ikusi beharko da aurrerago, baina hori. Honen atzean zer dago? Hizkuntza gutxi dituetan oso arrunta den fenomeno bat, eta fenomeno hori da, norbere hizkuntza ondorengoi pasa beharrean, hizkuntza menperatzailea aukeratzea, seme-alabentzat hobea izango delakoan. Zertarako erakutsi euskera sufritzeko besterik balio ez duen hizkuntza. Hemen etorkizuna frantsesarekin edo gaztelerarekin datorrenean, ezta? Eta dinamika hortan egon gera iparraldean, eta hegoaldean gero ikusiko dugun bezala ere. Eta hori da, azkenean hizkuntza batentzat funtsezko alderdia. Hizkuntza ondorengoi pasatzen ez bazaie, argi dago zein den etorkizuna. Bai, oso interesgarria litzateke esan duzun bezala, ez da, oraingo datu berriagoiek ikustea edo edukitzea behintzat, ez da? Hau dira, Hego Euskal Herriko datuak, 1906tik abiatu eta gaur egunen arte gutxo gora bera edo. Hemen ere aldapa bera desentea ikusten dugu, baina egonkortze bat eta altxatze txiki bat ere badagoala. Ikusten dugu abia puntua iparraldean baino ahulagoa zela, baino jetxiera txikiagoa izan dela, hala ere jetxiera handia da. Eguneko ia 40 izatetik etxean euskera jaso duten aurrak eguneko 15era jetxiera handia da, jetxiera gehien bat frankismo garaian gertatu zen. Eta gero, hor dago, grafikontan ez da ainarki ikusten, baina dago suspertze aldi garrantzitsu bat. Hau guztiz bakana da hizkuntza gutxituetan, ez da gertatzen hau.
eta gutxiago estatu propiorik eduki gabe. Orduan hor eduki dugu olatu edo aldaketa prozesu positibo argi bat, eta aldiz, azkeneko 20 urteotan, aldierazle hontan eta beste askotan ere, ematen digu, geldialdi bat edo gertatu dela. Esan dezagun, suspertze hori dela, herri honek asmatu duen zerbait, ongi egin duen zerbait, makinaria norabide honean jarri eta asmatu duen kapitulu bat historian, ez da? Nik esango nuke euskararen indar berritzarekin lotuta, arro egoteko daukagun elementu importantenetako hori dela, ez da? Gogoratu behar dugulako ze testu ingurutan gertatu zenari. Esaten ari gara, datu horren nolabait bea jozuela 60-70ko hamarkadan. Eta hor gai izan ziren nolabait, joera horri buelta emateko. Ze testu ingurutan, euskarako ofizialtasunik ez zuen. Euskara zapaldua zegoen, migrazio prozesu handi baten erdian zegoen Euskal Herria, eta hala ere gai izan ziren orube berri bat ere ekitzeko, ez da? Uste dut gaur egun dauzkagun erronkei heltzeari dagokionez, ez dela txarra garai hartara begiratzea, eta egun daukagun ardura historikoari ere oso kontuz begiratzea. Iñaki, beste grafiko batek ere arreta handia deitu digu eta honek alderatzen ditu euskara eta gainerako, Europako gainerako beste hizkuntza gutxitu batzuk, ezta? Eta, guk pentsatu dezakegu euskara, indartsu dagoela, edo pentsatu genezake, baina hemen ikusten dugu erabileran euskara hor erdi-erdian dagoela eta esan genezake iaia behikoengandik hurbilago dagoela, hemen kasu honetan Ameriketara goaz, baina egoera indartsuan daudenen gandik baino, ala? Bai, horrela da. Hemen adibide batzuk jarri ditugu, hizkuntza gehiago ere badira, eta bai, gaude hor pixka bat erdian, badaudegu baino indartsuago daudenak, Quebecen frantsesa askoz ere indartsuago, han besteak beste elebakarrak ere pila badira, orduan, zer ikusirik ez duen realitate bat, eta gu baino nabarmen indartsuago daude, naiz eta beraien azkeneko datuak kezkagarriak izan bi kasutan, bai Galizian eta bai herrialde katalanetan. Katalan uarte eta Katalana, Balear uartetan, Katalunian eta Valentziar herrialdetan. Eta gu baino desente aulago dago, Gaelikoa Irlandan, Okzitaniera eta Bretoiera. Eta zuk esan dakoa, gertuago gaude kuantitatiboki, okerrago daudenetatik, hobeto dauden horietatik baino, eta pixka bat hori daukagun bide gurutzea, ez da? Gainera jakinda, inertziak berez, errezago eramango gaitula bera, gora baino. Badago beste kontzeptu bat argitu nahiko genukenak gari, hause diozu liburuan, euskararen erabilerari dagokionez utxunea dago ikusentzunezkoen eta kultura kontsumoen eremuan. Eta jarraitzen duzu, bide egin behar zaio euskara, egoera imperfektuetan erabili izateko. Egoera imperfektuak diozuenean, ze egoera eta zari gara? Hasieran aipatu dugu, ez, korrontearen kontrako erabilerak. Gaur egun kontuan izan behar dugu, Euskal Herritar gehienak ze testu ingurutan bizi diren. Euskerak presentzia sozial oso txikia duen eremuei buruz ari gara. Beraz, ezin dugu pentsatu eta hori da gure egoera soziolinguistikoaren aldaketaren ondorioetako bat, gaur egungo batez besteko euskaldunak aukera handia daukanik edo esku-eskuan daukanik jeikitzen denetik lotara doan arte erabat euskeraz bizitzeko. Momentu honetan hori ez da batez besteko euskaldunaren egoera eta dauzkagun proiekzioen arabera ez da hori izango batez besteko euskaldunen egoera. Beraz, horrek esan nahi du, euskera erabiltzeko aukerak sortu behar ditugula erdera erabat hegemoniko den testuinguru horietan. Erabat euskaraz egingo duten hiztunak izango dira? Ez daukagulako horretarako modurik. Baina saiatu behar dugu nolabait, egoera imperfektu horien bidez, euskerak pixkanaka gero eta leku gehiago irabaz izan. Belarri prez eta hau biziaren figurak hor kokatu ditzakegu, ez da? Behar duguna da, euskararen erabilera harriazpitik ere atera beharra daukagu momentu honetan. Ze indartsuen dauzkagun eremu arnasgune horietan gainberangoaz, eta lehentasuna da arnasgune horiek eustea eta horiek garatzea, baina behar dugu baita ere, jende asko bizi den inguru horietan, erabilerarako baldintza minimoak sortu behar ditugu. Eta zein dira baldintza horiek? Alde batetik gaitasuna landu behar dugu, eta bestetik sareak josi behar ditugu. Milaka hiztun bizi diren eremu horietan lortu behar dugu sakabanatuta dauden euskaldun horiek erreferentziazko izango dituzten guneak izatea eta elkar lotuko dituzten elementuak eta espazioak izatea. Iñaki, esnatzeko garaian gaudela diozu eta aldaketa kualitatiboa eman behar dela, baina kolektiboki, ez da, errealitatea benetan gordina delako. Liburu hau ondu ostean baikorrak zarete? Bai. Egoera ez da erreza, argi dago. Baina era berean nik uste dut elementu asko daudela pentsatzeko komunitate berezi xamarra izan gara orain arte, asmatu degula hizkuntzarekin aurrera egiten beste ia inork asmatu ez duen bezala.
hori gugan dago, esperientzi handia daukagu euskararen aldeko borrokan, eta kontua da orain, esnatzea eta asmatzea zer tokatzen den, eta denok hortara jartzea, eta bai, egingo dugu. Bueno, guk ere baikor jokatu dugu eta eskatu diegu gure ikusentzulei galdera bat egiteko zuei. Bueno, galdera mordo bat bidali dizkiguzue, baina bat aukeratu dugu, nahi baduzu bion artean, edo nahi duenak erantzuteko. Ta hauxe da bidali diguzuen galdera. Ze iritzi duzue gaur egungo gazteak erabiltzen duten kaleko euskarari buruz? Bueno, bi modutan erantzun lehioke galdera horri, kuantitatiboki iritzi ona, esan nahi dut, gazte gehiago erabiltzen dute euskara gaur egun zaharrek baino, eta hori bada ere gure aurreko fase positibo horrek utzi duen emaitza bat, eta kualitatiboki berriz, pensatzen dut galdera hortik joango zela gehiago, nik iritzia daukat segun eta nun, ez da? Segun eta nun eta segun eta nork, ez? Hau da, euskara eta erderan hasteko joera hori batetik gertatzen ari da agian zonalde euskaldunenetan eta euskeraz ondo eta errez egiten duten hiztunen artean ere, eta hori nire ustez argi eta garbi galera bada euskararen aberastasunerako eta hizkuntzerako. Eta aldi berean gertatzen ari da euskeraz hain errez egiten ez duten hiztunengan, baina hala ere euskeraz egiten dutenengan, eta hor ez dit kezkarik eragiten, alderantziz, ez? Azkenean da, erdal mundutik euskerara hurbiltzen ari den jendea, eta kasu hortan, ez etxarra iruditzen. Gariko izu zer diozu? Ados, nik uste dut askotan badaukagula joera bat gazteak denaren errudun egiteko, ez? Bai euskerarenak eta bai beste gaitz askorenak. Eta Inakik esan duen bezala, eta uste dut datu nabarmendu garrekoa dela. Euskeraren kasuan, eta hori ez da zoritxarrez hizkuntza gutxitu gehienen egoera, zenbat eta gazteago euskeraz gehiago egiten da. Eta horri uste dut balio handi bat eman behar digula. Begiratu ezagun, ze izango litzateken gure egoera eta gure etorkizuna, euskeraz gehien egiten dutenak adinekoak izango balira. Beraz, hor badaukagu helduleko importante bat, hor badago nolabait azken 50 urtetan egin dugun lanaren emaitza bat, bere arazo guztiekin, ezintasun guztiekin, eta behar bada gure amets guztiak bete gabe, baina hor oinarri oso importante badaukagu, benetan balio eman behar diguna, eta gainera orubea jartzen diguna etorkizuna irudikatzeko. Bero bat, honua pixkat aldatuko dugu eta jolas txiki bat egin nahiko gunuke orain zuekin, jolas bisi bat. Errexia da. Dira, galdera errexak eta erantzunak ez dira oso errazak izaten, baina erantzun egin behar dira. Euskara eta euskal kulturgintzaren eta kulturaren inguruko galderak dira. Erantzun ala hil, izan daiteke testo honen izenburua nahi bali moduzue. Lehenbizikoa, zein da zuen euskal eragilea referentea? Eragilea, pertsona edo... Pertsona. Bueno, ez... pertsona esaten diate. Euskal eragilea referentea. Laguntze aldera nahi duzun esan behar. Kiki Amonarriz esango dut. Zondo? Adibidez? Zein ezortzen? Bueno, lasai balio dezake, baina... Hil. Erantzun eta hil, oso ongi. Bigarrena, zein da zuen idazleri gustokoena? Inaki zurekin hasiko gara oraingo honetan. Joseba Sarrionandia. Joseba Sarrionandia, oso ongi. Nik Maian Etxoperena esango dut. Ara, begira, Maian Etxoperena. Beste bat, eta berriz lehen irakurtzea gustatuko litzaizuken liburua? Berriz lehen aldiz irakurtzea. Berriz lehen aldiz irakurtzea. Berriz lehen aldiz. Bai, bueno, berriz irakurtzea. Baina berriro deskubritzea liburu bat. Ados. Gaur bertan izpide izan dut 110 estriteko geltokia. Garai batean derrigortuta irakurri nuena, eta orain derrigortasunik gabe irakurriko nukeena. Begira, oso ongi. Nik ziutateaz, atxagarena. Oso ongi, zoragarri. Beste bat, ze abestik unkitzen zaituzte gehien? Ze euskal abestik unkitzen zaituzte gehien? Iñaki, bota. Edo zein izan daiteke? Motza naiz niolekotako. Edo zein izan daiteke? Gariko izbaldi mauzu bota. Botagailu bat nik negur bila esango dut. Leteren bertsioan. Leteren bertsioa, ederra. Nik ni naiz, leterena ere. Begira, Xabier Lete, hor txegalitu, Xabier Leteak fuerte kolpatzen du, Euskarak duen hitzik politena? Ufa. Zu. Zu, begira, ze polita? Zu. Nik gu, esango dut. Gu. Guzu, asko pentsatuta, Iñaki? Eta zugu izan daiteke beste hitz bat, ez? Bai, zuguz. Zugu edo zuguz. Oso ongi. Azkeneko bat, ezagutzea gustatuko litzaizueken figura, euskal figura historiko bat, bizirik dagoena edo hilda dagoena agian? Agustin Xao. Zein? Xao. Agustin Xao. Oso ongi? Elbira Zipitria. Elbira Zipitria. Zipitria. Vale? Zoragarri, Bueno. erki.
Bueno, listo, bukatu da, Listo. Bai, Bukatu da. pasa den gehiago, baina ez nikoa. Baina hortxe utziko Ez dugu. dugu inor giltzerik nahi. Esnatu egin gara, Oso ongi. Garigoitz eta Iñaki eskerrik asko benetan, esnatu alail liburua, hortxe eskuartean duzuna, begiratu bat bota diogu eta benetan eskuartean irakurtzeko eta begistatzeko moduko. Mila esker benetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko etortzeatik, bai, eta aurrera goaz, Gasteizera goaz, zientziaren astean murgildu da iria eta